Azparne eta Azpeitia duela 36 urte anaitu edo parekatu ziren eta larun batean kontzertu berezia egingo dute Azpeitiako banda eta bi herrietako musika eskoletako ikasleekin. 200 gora parte hartzaile elkartuko dira holtzan, baita sorpresa bat ere, iparraldeko musikari ezagun bat ere bertan egongo bai da beraiekin kantaren bat edo beste kantatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, arratsaldeko 6etan izango da hau, Mendel Aretoan Azparnen bertan, eta bertara joango gara xehetasun guztiak bertatik bertara ezagutzeko, baina lehenik aktualitateari ere begiratu behar diogu, izan ere besteak beste sindikatuek borrokan jarraitzen dute erretreta erreformaren aurka, xehetasun guztiak ezagutzeko ez galdu gure gaurko saioa. Ongi etorri! Erretreta erreformaren aurkako protestek ez dute etenik. Goizuntan, Ametzondoko sarrera blokatu dute intersindikalak deituta, CGT eta EFOko kideak izan dira bertan eta autopilaketak sortu dira Ipar Baionan. Uste dut Macronek ez duela neurtzen, zenolako aserrea baden, pentsatzen du, legea pasatua da, eta kitio beste gauza batera pasatuko gira. Baina bai alderdi politikoek, bai sindikatuek eta bai gizarteak ere, ez du onartzen, eta ez du onartuko, eta iraunen du borroka hori. Blokeoekintzek jarraitzen dute, eta datorren astean ere iragarri dituzte. Helburua da, erakustea ez dugula amore maiten, erran dugu, maiatzalen lehena dugu helburu, historikoa izan da dira, baina hemendiko gat, zanen dira ekintzak, gaur hori, helduen astean ere maratoi bat, 49 kilometroko maratoia antolatuko dugu. Maiatzaren lehenerako beraz, manifestazio handia aurre ikusten da. Ezpeletako plazako karrika etxia, bertako etxe bat erortzeko arriskuan dagoelako. Atzo etxizuten etxe horretan lanak egiten ari den igeltxero batek abitsua pasa ostean izan ere, oinezkuendako karrika da, jendetza pasa hoi da, eta erortzeko arrisku bat dagoenez, auzapezak istea erabaki du, naiz eta turismo sasoia da hurbil dagoen. Auzitegi administratiboaren aritutxo ostenaren zain daude orain, behar diren erabakiak hartzeko. Azpeitia eta Azparne duela 36 urte anaitu edo parekatu ziren, 1987an hain zuzen. Parezkatzea da tresna bat izugarri elgarrez hautzeko. Zenta zoritxarrez, oraindiko ono, iparra eta egoa ez gira biziki zautzen. Beti badugu muga buruan, askotan, baina jendek badute hola. Eta parezkatze horrek emaiten du tresna izugarri da netako, zenta badira 5-6 talde joanen dinak harat, eta handik etorriko dinakunat. Tresna ona elkar ezagutzeko eta horren adibide, 2017an parekatzearen 30. urteurrenean elkarri egin zizkieten opariak. Azpeitiak inaku, oso maitatu duguna, biztantera, Gernikako arbolaren ume bat, kimoa bat. Eta hemen ezagri dugu, koste duzue, eta itzulian baditu hameka jarri. Eta hameka jarri hoik, badira Azparnen hameka auzo. Eta jarri horrek denek, bakotxeak dute auzo bat hemen representatzen. Iparraldean nahi duzu denek ez dute ezautzen, eta Gernikako arbolaren mesua, bere indarra, zer den eskolegian Gernikako arbola bereziki gaztek. Eta opari ederra da gureteko, zenta aukera dugu, hori esker, piskat epizifikatzia, zer izan den Gernikako arbola, libertatea, gure nortasuna, gure buruidea betasuna, eta hori esker badugu tresna bat oso polita. Azpandarrek aitzitik beste zuaitzbait eskaini zieten, ametza, lapurtarrentzat garrantzia handia izan duena. Izan ere, honen azalatik ateratzen zuten tanuari esker larrua landu ahal izan dute besteak beste zapatak egiteko. Eta hori esker hemengo jendeak asko belano aldiz bizi izan dira hortarik, zapetatik nahi bauzu. Beraz, gure nahi bauzu hau kandugularik Azpeititik, eskin dugu hemengo arbola bat ametza, Azpeitirat. Eta hain joite mazire homotea atximanen duzu. Eta horri esker gure historiare zautzen dute.
Elkarrezagutza hortan, larun batean kontzertu berezi bat egingo dute Azparneko Mendelaretoan. Azpeitiako banda ederraz gozatzeko eta ezagutzeko paradaz gain, Azparneko soinubilak eta Azpeitiako Juan de Antxieta musika eskolek kontzertuaren lehen zatia egingo dute. Kalkulatzen dugu 200 gora musikari izatea. Txikiak, handiak, hasi direnak, biziki onak direnak ere, adibidez Azpeitiko banda datorlako bigarren zati hori egitea, eta hori dira musikariak maila oso altukoak, ez? Eta gero sorpresa txiki bat ere bada bukaeran, Torri Iparraldeko abeslari oso famatu bat, azkeneko 3 abestiak gurekin kantatzera. Hala, gau polit bat, nahi dugu egin, Iparraldekoak, Hegoaldekoak, Euskal Herri guztikoak batuz hor gaualdi musikal batean. Eta hau prestatzeko lanean dihardute bi herrietako gaztetxuenek. Kantatuko dugu, eta musika joko dugu. Behan ezagutzen nuen, ez nakien kantatzen gogoz. 2 orduko ikusgarria eskaintzeko estilo eta jatorri ezberdinetako musika estiloetan. Eta den aurreratzerik ez badago ere, denetik badugu, baitugu piskatorren zuten dugun Aleluia hori Leonarkoenen bertsio politorrena. Hortan, 2 eskolak batera sartzen ditugu, Azpeitiarrak eta guk, ea nola ematen dugun hori aurrera. Baldin badira 200 batera, zaila da kudeatzeko, biziki zaila. Behin gero baditugu ere noski, kontatuko dugu trikitilari guztiak. Hori erresa da, biziki erresa da, zenbengo trikitilariak eta hegoaldekoak askotan jotzen dituzte abesti berdinak eta hori. Izango dira Erika eta Imuntzo eta Belokiko hango irakaslea da, Erika Labelar gure irakaslea, Trikilu Endersekoa, gauza polita izango ditugu. Eskainiko ditugu alazati bat emendik. Desberdina eta kantuak ere, hautsen talde bat kantatuko dituela, kantu batzuk afrikarrak eta irekiak gira. Beti noski euskal herritik, euskal kulturarekin, baina munduari irekiak. Hori da helburua. Azpernen beraz, topaketa berezia larun batean arratsaldeko 6etan Mendelaretoan eta sarrera urririk izango da bertaratzen direnentzat. Apirilaren 9an, Pasko igandez, bagira prozesuak itsasun ospatu zuen aberri eguna. Duela 60 urte Ipar Euskal Herrian lehen aldiz egintzen leku berean. Bi eguneko programazioan eskaintza zabala osatu zuten, tartean, kontzertuak eta 60 urte hauetan mugimendu abertzalearen errepasoa egiten zuen argazki eta afitxeen erakusketa. Ikusentzuleok erakusketaren irudi eta Lier talde gipuzkoarrak itsasun eman zuen kontzertuko irudi eta rock doinuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Izan ongi eta bihar arte.